Arratsaldeon lagunok, ni anaitasuna naiz. Ezagutzen duzu ezta? Badakit askotan entzuten duzuela izen hau, eta zuetariko askok hitz egingo didazuela zuen bakartasunetik. Eta horregatik zuekin zorretan sentitzen naiz egunero. Harro nago futbol zelaian eta honetatik kanpo defendatzen nauzuelako. Baina benetan harro sentitzen naiz, nork babesten hauen sentitzen dudanean. Hau da, zuen babesa dudala ikusten dudanean. Gaurkoan, zorteduna naizela esan dezaket. Zuek guztiekin hitz egiteko aukera baitut. Gainera, gaur nire eguna da, Gorrixen eguna. Zuen artean ezaguna den moduan. Aurten 85 urte bete ditut, eta ni ere zahartzen ari naiz. Futbol taldeek ere betetzen ditugu urteak, zuek bezala. Zuetariko inork badu zahartzen ari den horren sentsaziorik? Lehen esan bezala, baditut urte batzu jada, eta nire arbasoek esan ohi zutena ekarri nahi dut gogora. Ez dut inolako zalantzarik bizitzan zehar ezagutzen ditugun lagunak direla bizitzak eskaintzen dizkigun altxorrik baliotsuenak. Honen harira, urte guzti hauetan zehar, pertsona asko eta asko ezagutu izan ditut, eta harrerak politak diren moduan, agurrak tristeak izan ohi dira. Milaka harrera eta agur bizi izan ditut nire bizitzan zehar. Eta gaurkoan, nire zati diren 3 pertsona agurtzeko unea iritsi zait. Beñat, Aitor eta Xuban. Alebin infantin mailetatik hasi eta gaur arte. Nire kolorea defendatzen. San Juaneko grabillatik Txerloiko zelaira. Momentu asko bizi izan ditugu elkarrekin. Batzuk ahaztezinak, eta besteak gazigozoak. 3. mailarako igoerak, Hondarribiko egunura, zenbat komeri elkarrekin. Orain, zuetariko bakoitzari hitz batzuk botatzea nahiko nuke. Egoera berezia zurea Xuban. 13 urte elkarrekin. Naiz eta etzinen atezain hasi, nola defendatu nauzun. Egia esan, urte guzti hauetan oso atezain onak izan ditut, eta zu horietako bat zara. Gogoratzen naiz, neurketa batean, 3 penaltitik 3 gelditu zenituela. Txerloian golak ziruditen geldiketa harrigarri guztiz, eta zarautzekoan, ez, barkatu, ederra zara Xuban. Aldagelan ere zu bezalakoak gutxi. Eskerrik asko urte guzti hauetan eman didazun guztiagatik. Opa, Aitor, ez dut zaitu zuriana. Arrobian eskuin egarreko aurrelaria izatetik egaleko atzelari moduan amaitu duzu. Zergatik gote? Abiadura agian, asko gustatu izan dut zu ikusten. Isil-isilean beti maila ona ematen. Ez dira makalak egiten zure egaleko zake luze eta pase sakonak. Zenbat arrisku bertatik azken urteotan. Urte bikaina izan zen guztiontzat, Elgoibarren igo ginenekoa, baina nik ezin ahaztu zure momentu gura. Urte bikaina egin zenuen, eta guztia eman zenuen niregatik. Harro zutaz. Aitor, zu ere ezin eskertu gabe utzi. Gauzati xamarra zara, baina ez gutxiekin guztia esaten duten horietakoa. Baina landa, zer esan zuri, buruz patxal, indarra gutxi abiadurarik ez. Baina hala ere nor pentsatuko zuen futbolean horren ondo jokatzea zegoenik. Hor poz batetik, baloia pasatzen utzi bestetik. Zer klasea zurea. Nortasun handiko jokaleria izan zera. Berdin zitzaitzun nore euki aurkari, beti modu berdinean jokatzen. Futbol zelaian oso garrantzitsua izan zera, baina zer esan aldagela barruan, eman dezu guztiagatik. Gaztiei sekulako harrera eginez, eta beti giro ederrea jarriz talde kideen artean. Zu bezalakoak ere oso gutxi egongo dira, bakarra zera Beñat. Bota eta bota ari naizen hitz hauek ez dira eskerritzak soilik. Barkamen eske ere banator.
sarritan, zuen barrenetik azarre eta amorru biziak aterarazi dizkizu dalako. Zuen denbora pertsonala kentzeaz gain. Azarre hauek gure arteko besarkada eta irrifarrekin amaitu izan ditugu. Baina beno, hori alde batera utzita banua bihotzetik irtendako gauzatxo batzuk esatera. Gaurko eguna berezia da guztiontzat, baina bereziki urte askoren ondoren ibilbide ezberdina hartuko duten horientzat. Badakit gure ibilbideak banatzera doazela, baina badakit baita ere ez dela betirako agur bat izango. Badakit asteburutan etorriko zaretela gu animatzera, eta alden neurria lagunduko diguzuela. Badakit elkarren berri izango dugula, elkarren beharra dugulako, eta badakit baita ere ni maitatzen jarraituko duzuela, nik zuen maitatzen jarraituko dudan bezala. Pasa dira urte batzuk nire besoetara etorri zinetenetik. Baina hala ere, ondo baino hobeto oroitzen naiz zuen lehenengo partiduekin, eta zuen lehenengo saiakerekin. Zenbat izerdi, zenbat golpe, zuen lehenengo lesioak, negarrak, zenbat irrifarrek, guztia niregatik, armarria defendatzagatik, gorrixatik, eta nola ez, zuen orantza berdinan lanean aritu diren guztiengatik. Hasieratik nabari zitzaizuen ezberdina zinetela. Lehenengo urtetik ikusi nuen zuen begietan zerbait berezia zenutela. Ez zinatela nolanekoak. Futbolerako doai apartak izateaz gain, izen hau, kolore hau, herri hau, familia hau defendatzeko, zaintzeko eta aurrera ateratzeko grina azaleratu zenuten. Apartak izan zareten niretzat. Xuan, Aitor eta Beñat, zinez botago zaituztet faltan. Bertsoak dioen bezala, begira ondokoari, futbolak dakar opari. Sorpresia ez da hor kokatzen, behatzen gulazuk ere, etorri izango, galko dugun importante da. Favorez etorri zaizte hona, zuen zarixe jasotzea. Txalo eroa libre! Egoera berezia zurea Xuan, 13 urte elkarrekin. Naiz eta ez zinen atezain hasi, nola defendatu nauzun. Egia esan, urte guzti hauetan atezain oso onak izan ditut, eta zu horietako bat zara. Gogoratzen naiz, neurketa batean 3 penalti gelditu zenituen uneaz. Txarloiak golak ziruditen, geldiketa harrigarri guztiez eta zarautzeko... Antxoa! Ez, barkatu, ederra zara Xuan. Aldagelan ere ez du bezalakoak gutxi. Eskerrik asko urte guzti hauetan,
eman didazun guztia. Heldu zaizu zuri ere. Arrobian eskuin egaleko aurrelari izatetik, egaleko atzelari moduan amaitu duzu. Zergatik gota? Alde horrela eginan? Asko uzaldu izan dut zu ikusten. Isinean beti maila hona ematen. Ez dira makala izan zure... Ez dira makala izan zure galeko zake luze eta basa sakoan. Zenbat arrisku bertatik azken urteotan. Urte ikaina izan zen guztionzat, elgioaren igo ginenekoa. Baina nik ezin ahaztu zure momentu gura. Urte ikaina egin zenuen. Eta guztia eman zenuen niregatik. Arrotzutaz. Aitor zu ere ezin ezkertu gabe gutxi. Lotxardi zamarra zara, baina hitz gutxirekin guztia zaten duten horietako. Beñat Landa, zer esan zuri, buruz paial, indarra gutxi, abiadurarik ez. Baina hala ere, nor pentsatuko zuen futbolean horren ondo jokatzea zegoenik. Horpoz batetik, baloia pasatzen utzi bestetik. Haze klasea zurea. Nortasun handiko jokalaria izan zara. Berdin zitzaizun nor eduki aurkari. Beti modu berdinean jokatzen. Futbol zelaian oso garrantzitsua izan zara, baina zer esan aldagela barruan, eman duzun guztiagatik. Gaztei sekulako harrera eginez eta beti giro ederra jarriz taldekideen artean. Zu bezalakoak ere oso gutxi egongo dira, bakarra zara Beñat. Andoni. Bigarrena Aitor Zulega emaxo, torre Aitor aurra. Txalo batean plaka bat eta kamiseta bat. Eta azkena, Beñat Landai, torre iraura Beñat, plaka bat eta kamiseta bat. Andoni, hola muchachos. Bale, eta beste hiper, eskerrik asko, eta... Bueno, hiroa bai aparte guken edizo bezalati omenaldi zeitie, Gabi Andoni hori da, eta beste bideo bat preparate, da hori txatea. 14 urte gozatuz, 14 urte gozaraziz. Eskerrik asko Andoni urte hauetan eman diguzun danatik. Zenek esango zuen, alebinetan futbolin bere ametsak egi bihurtzeko asmoz azizan ume batek, gaur anaitasunan olako importanti xeukitzen bukoko zula. Eskerrik asko azkeneko urte hauetan anaitasunak euki ditun gorakada eta berakada danetan horreoteatik. Eskerrik asko zean bezalako izateatik. Eta eskerrik asko klubei zure honen amateatik. Hortako hemen bideotxo bat, zurekin akordau dizen pertsona danakin. Segi zean bezalako izaten. Haupa Andoni. Izarren hautsa egun batean,
bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noiz baigina den guernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera. Atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera. Kate horretan denok batera, gogor kiloturik gaude. Gizonak badu ingurulatz bat, menperatzeko premia. Burruka hortan bizi da eta hori du bere. Azteko esan nahi duzu plazer bat izen dela zure bi fazetak ezautzie, bai kazetari bezala, bai entrenadore bezala. Nik nire partetik esate dizut plazer bat izen zala dela urte batzuk kazetari arlo hortan zurekin topotie eta aurten entrenadore bezala topotie. Eta benetan eskerrik asko danatik. Bestalde ekipo bezala, esan nahi dizugu lortu ezula neskan ekipuei bizibilia ematie, da hori dela pare bat urte guk imagina horrez genula ingo. Eta bestalde mutilen ekipun pare jarri ezula neskana, eta hori, eskerrik asko esan nahi dizugu horretik. Eta entrenadore bezala oso guztuan gala zurekin, asko ikixeula, batiz kornerrak, eta hemen ongo gala berdezuneako da hori, ondo zegin. Eskerrik asko gure ahotza eta elektrizeteatik. Haupa, Andoni! Haupa! Indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea. Ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legaitzat hartuz, beti aurrea joatera. Ez da dukanak ongi oidaki, eukitzea zein den ona. Bere premiak bete nahian, beti bizi da gizona. Gu ere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan. Zaila gaitezen ikusten, ametxeroak baztertuz bertan, sasi zikinak behingo zerreta, bideon bat aukera. Zalde hon, Andoni. Iria jauza momentue anaitasuna alde batea aldatzeko. Eskerrik asko, eman diugan dana atigen, eta arrazo batzuk eman ditugu anaitasuna pixket alde bene aldatzeko, baina arrazo nagusien ni basaia zein da. Naparrun daugan beste laun hori. Kete pillao, cuando. Sortuko dira besteak. Cuando. Aiauza gire, aiago hartu ganitasuna justu gara exe, da ni ezati bagarri, bai lau urte batzuk ganitasuna hasi ginela, da urte asko pasaitxau alkarrekin, da nik eskertzi bakarrik, azkenin futboletik kanpoaren laun handixo batzuk, eta nik ustean anitasuna ondik eta ondixoen gaitula. Hori, lehen ezan bezala urte asko mandizko anitasunai, baina batiz bat azkenengo urte hauetan indegan lana goraipau nahi goniki, askotan esate hau errexen movimento bat ilusioa sortu dela anitasunan ingurun da ni usteat ire lana hor oso klabi izin dela, egin dena lana, da hoxe hando. Oin etapa berria azteza eta etapa berri hortan ezertago meno egon nagoela. Burruka hortan iraungo duten zuaitzardaska. No, zen apani iri, bideo asko grabaitu eta oin horitu atzak. Usteat majo mezi egela. Punitan ezautu itxean da oso relaixo honen ginen, momentu hona pasetxau da pasago txau. Usteat urte dutan, uneri izan duzela lan asko indegela, ahitasuna alde, eta azkene urte dutan neskan ekipo hartu da papel hona indegela egitziztek. Hoxe, eure une disfrutatu da asko mezi egela. Ezkerri asko dana ati. Hori, haupa nahi!
Ondo, guke parte hartzien nahi izen diagu ire agurreko bideo hontan. 14 urte eta gero anaitasunako arlo ezberdinetan lanien, momentu hau dala egokixe pentsaudek lagatzeko. Zema lan da zema burukomi, baina aldi berin ze poz da zema maitasun kolore hauek. Gu gure aldetik esan oso arro gaudela indekan lanakin, baina batipat aizen bezalako aizelako. Segi holaxe. Ta bueno, datorren urtin unasek hartuko ikireteztigue, kimu berresek bazitoztek. Oin denbora asko eukiko kanez, badaukek zer erakutsi. Ondo, asko maki hau, Opa gorxek, opa nahi. Opa. Bueno, Toni, sorpresa con divertimento da. Ahora es real una. Onotzo jarri aurreo bestela. Hor. Naiz argitasun orok dituen alde ilunak, lesioen orbanak zein isilpeko lan astunak. Inon ez du parekorik, zelaian utzi duzunak, eta jasotzeko baino ez du dena emandunak. Desberdinetik gutxigo du orain berdintasunak, jada leio bat bai dauka, lehengo pareta zurrunak, ta naiz urrezko pieza bat, galdudun anaitasunak. Bizirik jarraituko du, Andoniren oihartzunak. Gurizan bat duzet, beste batzuk baukabela nintzat hori lan imatota. Oin behasik batzatxot mikrofonen. Bueno, ego isuek, ego ziluek, zer zan, azken lau bosturtik gure zuzendaritzakin indeken lan guztiak. Etzo hitz egin esplikatzei, klubei beste ikuspegi bat eta beste bizi bat eman ditu, eta eskarri asko da natik bilutez. Eta hau parrein eta darona partetik txalo bidurgaria. Zerre asko garri izan, etapa luzia, 6 urtean moaz, urte ez da izan nahi, zure geixo jain uste dut. Futbolista hasi, komunikazioan sartu, entrena hori saltzaketan, baina keston kariño jarne, eta zure eman diustena ondik eta ondixo behizena. Nola, Maiderre, Pedro,
Tapeasen direntik eman ziren aukeria, kiston pili eskatzen, aukera horretik. Ate pili egitxit, gero bate nola aztu Pastri, Xabi, Ander, Aski, Xantu eta Ander, Txederria, zuekin egotiek ustan plazerra izenek, euki duten kokareanak, neskak mutilek, tatik azizanak kala eman deunako, eta horrekin ekreston guztua. Eta orokorrik dan hori, ezkerrik asko, nahiz eta jokala ez izen, zuetako bat gexo izeteko aukeri eman diztela. Beste hau nahi,